Etxalarko herriko estatuan gaude, eta ikus dezagun pixkot zer ote dugun hemen. Razio, bokadilloak, hamburguesak, pizzak eta sandwichak, eta horretatik aparte, eguneroko menua edo. Gaur, Angela Irisarri Larraz Arraultzaken ekoizlearekin geratu gara, eta baita Asun, Maia, bertako arduraduna eta sukaldariarekin hitz egiteko eta plater goxo bat prestatzeko. Ez galdu gaurko saioa. Ikusle entzule janarion maitale ongitorriak, Nafarroko janariak saio honetara gaurkoan, Xaloa Telebista bortziriak aldera hurbildu da, eta Etxalarran gaude, bertako ekoizle bat ezagutu nahian, Larraz Arraultzak dauzkatenak. Angela Irisarri gurekin dugu, ongitorria. Eskerrik asko, berdin. Konta iguzu pixko bat, zer nola hasi zinen Larraz Arraultzak ekoizten edo? Nola hasi nintzen? Ni Etxalarkoa naiz, bertakoa naiz. Orduan nire bizitzen lana egin dut beti baserri inguruko lanetan. Eta, jetu zen momentu bat, umeak edukita gero, nahi nula bilatu lanbide bat edo baserri inguruan. Orduan hasi nintzen bilaka, ateak jokan eta hemen. Eta harrapatu genuen enpresa bat, Euskaber enpresa, ekoizleak bila zagoela, eta da landa olioaren arrautzak ekoizteko jendea bila. Orduan eurekin solastu eta ja adostu zen posible zela eurekin lan egitea. Orduan hasi ginen oliotegiaren papeleoa edo baimenak eta prestatzen. Eta hori iraun zuen denbora bat, eta 2013an ideki genuen ja oliategia, hasi ginen lanean. Orduan, gure oliategia da landa eremuko olioak erran nahi du, olioak kanpora atetzen direla, belatirat atetzen direla. Zuen berezitasuna hori da, olioak ez daude kaioletan, baizik eta kanpoan, barne biltzen dire belagian, ez da? Hori da, eurek badituzte, nabe batzuk han hartzen dute bere elikagaia, han badaude bere kabiak, han dute ura eta dena. Baina idekintzen zaioteatea egunero belatirat eitzeko. Eurek behar dute eremuan olio bakotxako 4 metro karratu. Orduan, dena dago ongi normatiban araututa eta bete behar dire normatibak ongi. Orduan, hori aiz kontrolatuta dagoela, ez da, erraiten duzu? Bai, ja badago kontrol bat denentzako badaudenak europeoak direnak, mundu gutxientzat, baina gero aparte tokiak tokiko zorrozten ditu normak edo bermatzen ditu, inspekzioak egiten ditu. Orduan guk lan egiten dugu Reino Gourmet etiketarekin, zango zela Euskadin, hori da, zanen zela Euskadin Eusko Laben parekoko etiketa bat. Orduan eurek bermatzen dute, norma guztiak betetzen digula, olioak ongi daudela, dena betetzen dela, arau guztiak ongi betetzen direla. Zuen produktua, zuen arrautzak, nun aurki ditzazkegu? Momentu honetan, Nafarroan, superfizie handi gehienetan egonen dire, gure arrautzak, eta gero lantzen ari gera denda txikietara eta haragietara eta llegatzen. Orduan hori orain ari gera geruta gehiago idekitzen eskaintzen. Zabaltzen. Gure produktua eskaintzen, probatzera ematen eta nahi duenak probatzen du saltzera. Erresa dela zuen produktua aurkitzea, hainbat tokitan? Bai, nik uste... Eta gerota superfizie gehiago da, edo aurki ditzazkigula, ez da? Bai, nik uste geruta ezagunago egiten ari dela, eta bai, Iruña herri inguruan adibidez nik uste nahiko ezaguna dela. Eta hemen inguruan orain arte ez gara lantzen hasi, baina orain ari gara lantzen eta eskaintzen, eta sortzen, aukera ematen jendeari erosteko, probatzeko, eta... Orduan, zuen ezaugarri nagusiena edo, olioak ongi zainduta daudela, badaukatela eben libertadia edo ez da, askatasunan bizi direla edo erratiko moduan,
eta gero zuen produktua primerako dela, ezta? Bai, azkenin ematen zaion janaria, kalidadeko janaria eman zaio, eta hor nabaritzen da honitz produktuaren kalidadean, eta probatzen duenak egiarran erraten du nabaitzen duela diferentzia beste produktu batzuegatik. Zeitun gorringoaren desberdin izan da? Zuek emaiten diozuen pientsua edo zuek emaiten diozuen... Bai, haunitzek erraten dute gorringoan edo gero arroltzea bera ere, xuringoa ere ez abaltzea inbeste edo horrelako gauzak ere nabaitzen dela. Bai, ala erraten dute, eta ala da. Eskerrik asko Haunitz, Angela, zuen produktua edo erakusteagatik, zorionak, lana hainen ona egiteagatik eta zorte hon. Eskerrik asko, bai. Segi aurrera eta animo, ezta? Eta zuei ikusten duzue, Nafarroko janariak saionetan ez bakarrik ekoizleak ezagutu, baizik eta platerak ere prestatzen ditugu, orduan goazen. Gaurkoan Etxalarko herriko ostatuan gaude, eta bertan ikusiko dugu zer nolako platera prestatzen duen. Goazen! Asun Maia, bertako arduraduna, Etxalarko ostatuko herriko arduraduna eta sukaldari, ez da? Bai, aldaxe naiz. Eskerrik asko onartzetik zuritxekoan. Plazer bada. Eskerrik asko. Konta iguzu pixko bat gaur ze plater prestatu dugun Nafarroko produktuekin edo? Bai, bueno, hemen nik ohitura dut aldenean garaian garaikoa ibiltzekoa eta guria. Orduan, begira, oantxe bertan sekulakoa dauzkagu Nafarroko baratzean, orburuak, zainzuriak, bada, momentu hona da, ederra da. Orduan, gaur prestatuko ditugu orburuak, eta nik egiten ditut konfitatuak. Ez ditut uretan egosten. Ez dituzu egosten, konfitatu. Nafarroako oliba on batean konfitatu egiten ditut. Ederki. Orduan, hasiko gara garbitzen? Bai, ni gaur zure laguntzaile. Hala, hasi gaitezen. Venga, beira, hartu hau, eta kentziotzo kanpoko ostuok aiza. Hemen barrenko bihotz goxo-goxo ura behar dugu. Orduan, nik baditut hemen ikusten zuen bezala pixko bat aintzintuak, eta kentzen diot baita hemendikan, hau, hola, pixko bat. Pixkot goxona edo bilakatzen ez da? Bai, hori da. Hola, egin dugu. Xorten hau ere, garbitzen diot, arron goxua delako. Hori dena probesten duzu, ez da? Bai, bai. Normalian hori dena moztu egiten zaio, eta zure dena probesten duzu. Lastima da, hau, guri-gurila da. Bakarrikan, garbitu behar da, ondi xamar. Geixo edo horrela gustatzen zuzu? Pixkoa geixo kendu behar diozu bai horreri. Eta moztuko dugu. Horburu hau, bentxetikan, moztu. Horrelako zerbait? Bai, hori pollita dago horrela. Olongi? Bai. Orduan, holtzen, ateitzen ditugu. Uste dituzu bakarra bihotzak eta gero... Bihotza eta xortena. Ederki. Zu Asun, noiz ikan zabiltzea sukaldari kontutan edo? Bueno, a ber. Hemen sukaldari nik hau oain ja 6. urtean noaie, ostatu hartu nuenetik. Bai. Eta, bueno, egia erran, sukalde kontuak niri beti hauniz gustatu izan zaizkit. Bai. Ama ere arron sukaldari ona nuen, gustatzen zitzaion hauniz sukaldea. Bai. Eta nik uste handik edo, bueno, sukaldeko zaletasuna. Hortik datorrela, aman eskutik edo, ez da? Bai, ni ez naiz bereziki kanpoan ikasten ibilitakoa sukalde kontutan, eta gero, bueno, ari janariz. Lanak berak erakusten duela pixko. Lanak erakusten duen moduan, eta holtzen, hori da nere martxa. Hemen Etxalarko herriko ostatuetan, zer gehiago eskaintzen duzu berez bezeroei edo? Bezeroei, bera, pixko bat beti lehen aipatu dizudan linea horretan, bertakoa, garaian garekoa, eta orduan, bai barazkitan edo bai orantxe bertan, pentsa gure baserritan ze bildotz goxuak diren, bueno, hori ja neguan sartzen garentikan, bildotz herria honitz gustatzen den kontu bat da hemen,
eskatzen dela gaur. Bai, eskatzen da, bai, eta bueno, arraia ere hurbil dugu, Pasaiatik goizero etortzen dena guk. Horixen dugu falta, Nafarroan, itxaso puntio bat. Hurbil dugu hori ere. Eta arraiak ere onak baditugu, bertako haragiak, entrekotak, solomiloak, olakoak, ensalada goxo batzuk egitea. Bueno, pues pixko bat entik eta gero etxeko postre goxuak, bai kanutilo batzuk edo gaznatarta hon bat labekoa. Dena etxekoa, ere? Bai, dena etxekoa. Eta, bueno, hortako, saiatzen naiz, bai esnia, bai arroltziak ere, eta denak bertakoak izatea. Bertako ekoizleak eta kilometro zero edakin dara, bai, hortan hurbiltasunez jokatuz, hurbiltasunez eta garaiarekin. Eta holtzen aritzen gera. Ze ongi. Eratin duzu olioan? Bai, bira, hemen ikusten duzuen bezala, ja hasi naiz sartutzen, eta oliotan sartuko ditut. Hau, zu estitan, beti estitan, irakin gabe. Bai, kontutan hartu hori. Irakin gabe egin eta behar dute ordu bat inguru. Ordu bat inguru? Esti. Mantxo, ordu erdi bat? Bai, geixo. Ordu bat. Ordu bat barkatu. Ordu bat oso behar dute. Hor nahi bait. Eta axotx batekin bilatu eta hementxen guri arrautzen denean. Bai, orduan ja atera. Bai, hori xen. Orduan jarriko txugu pixko? Bai, ja baguzi zura okin. Bai? Utzikutu osuan? Bai, hori da. Holtzen. Ok, esti ingo zaizkigu hemen. Eta ok laguntzen ditut, beti ere orburuak gusto berexia du. Bai. Eta oikeri laguntzeko baitare bertze osagai bat berexia eta hori ere bertakoa. Bai. Hemen eskualdean azitzen diren aten gibela. Foa xerrenda bat, polita. Eta foa hemen txen daukat. Eta hau gero plantxeatuko dugu. Foa maxel bat paratzen diot. Pasatzen duzu plantxa pixkot eta... Eta laguntzeko badut hemen zen salsa bat. Eta paratzen diot, bueno, foari goxo punto bat eta duten salsa kongi doazkio. Bai. Orduan badut tofe salsa bat maspaxekin egin. Bai, ba. Eta horrekin lagunduko dut. Ederki. Bai. Orduan espetuko dugu ordu bat? Bai, orain hori zen. Konfitatu behar ditugu estiok eta guri japateri daitezen. Ederki. Ordu bat espetu eta bagatoz berehala, bai? Beno, hemen ditugu orburuak edo alkatxofak konfitatuta. Bai. Gero ere foa plantxan pasatua. Gero hemen dituzu pixko denak txukun eta polita jartzeko. Beren bedeinkazioa. Zainzuriak. Bai. Ezta, plantxan pasatuta? Lehen aipatu dugunen aritikan garaiko kontuak, orduan, oantxe bertan sekolako zainzuria ditugu. Orduan, bai, apaingarri moduan pixkat plantxeatuak, bai, xirristaka mostuak eta plantxeatuak, eta bai, esparragoan puntia goxu hori, plantxeatua xolik, eta maren dugu gaze eskama pixka bat, eta kusiko zeona. Ze majo, eta ikusten dut, zure toke magiko, salsa sekreto, ez? Magiko edo, hau da, salsa, berezi xamar bat nire ustez, eta tofe salsa bat da. Bai, paixekin errandu zer. Bai, maz paixekin, eta, hortzen du bere toke bixi garratz puntua eta gozuarena batera. Sorpresa bat dela hau. Bai, hori da, ez? Ahora, ustez duzun zerbait eraten zuten duzu, wow! Orburuaren lehen aipatu dugun guztu berezi hori, eta gero atekiari beti gozo puntu hori badokio, eta frutala. Orduan, hortzeko kombinaketa bat da, eta egia erran, igual platerako sorpresa da. Ederki. Orain geratzen zaigu plateran jartzea. Bai. Eta... Orain platere eratuko dugu. Ederki. Eta hortarako, ziko zuin behar dugu, lore ramo bat egin behar dugu. Ze majo. Ikusiko duzu. Orain jaman eguna... Bai, oantxen pasatua, eta ikusiko duzu. Jarriko ditugu 4 orburu personako. Lau orburu personako plater polita da, Bai. Razione polita da. Nik uste gure inguruntan
egiten alduzu nola akats potoloti bat da eskasmatia. Eskasmatia. Ai, ama, Gu janala hone garela. Bai, hemen zorro kontu benpin mazazu poliki. Eman ongi. Polita bai, jo gainera poliki. Eta orain hasiko gera platereratzeko pausuekin, bai? Bai. Orduan, moztuko dugu hemen, orburua, Bai. egingo dugu asentu xabal bat, eta esitzen gera paratzi. Jasen. Plateratzea kontu gustatzen zaizu, detallista zara. Haunitz gustatzen zait. Nik benpin horrela sentitzen dut, joaten naizelikan norapait eta irabazten banaute probatu baino lehen, itia, wow! Ja. Ja, Begitika sartzen seguraski, dela, ezta? Zer ikusten duen hori. lemiziko begila jan behar du. Aha. Eta hori egiten badugu, haiz gaizki egin behar dire gauzak, gero ez ongi joateko. Aha. Begira, baditugu loreak, bai? Ze polita, bai? Orain loreak izaten du bere xortena. Laxen, laxen, amorentxetik batuko dugu. Bai. Eta azkeneko neri hemen du. Hori erretiratu, ezta? Hori erretiratzen Nabala behar duzu, ez? Ez dut behar. Vale. Xuxendu pixka bat. Bueno, orain, loreak ezpaiti airean izaiten, batuko Bai. dugu lurra. Untakore ibiltzen dugu zerbait guria dena. Aha. Eta oraingoan, eten diogu keinu bat iparraldeari. Ahí ba. Espeletako piperra, bai? Errautsan, Errautsan, espeletako espeletako piperra. Ederki. Konpontzen ditugu orburuak, orain arte gatzik gabia dira. Aha. Bai? Konfitatzea sartzean, olioan gatzik ez dugu jartzen. Orduan, gatz eskama, hau ere, guria, arabakoa. Gatz eskamak, Nabari dadin eskama hori, ezta? Jaterakoan? bai, toke kurruskori izan dezan, bai? Ederki. Orain, gure saltsamanen diogu neri. Eta hau joaten da hemen horrelaxe. Zatzen dugu, ez du hauniz bihar. Aha. Nahiko potentia dela, Bai, potentia da orduan, jak hortzen toke hori, bai? Ederki. Orain paratuko dugu gure foie Michel goxu hausen hemen. Bai. Oneri emango diogu baita ere gatz eskama, importantia da hau. Holaxen. Eta paratuko ditugu ok. Bai. Oantxe da momentu okena ere. Zainzuriak. Eta zainzuri pixko bat paratuko diogu hemen bi basterretan holaxen. Osto modoa. Eta holaxen, eta bi morioko holaxen. Detaileak Eta azkenko holaxe. momentu arte zaintzen dituzu, Asun? Zaindu behar dire. Gustatzen zait, bai. Bueno, hemen dugu gure orburu platera, gure lore xorta. Ze polita. Bai? Ze majo, bai? Bueno. Eleante tizizu. Eta goxua da. Bota Eta behar diozu pixkot? perrezil puntxo bat nahi bada eman, erran dezagun, ari gara lorategi bat iten nahi gara, bai? Ze polita, ze ongi. Naturan ez da izaten xoko gutxi. Orduan, guazen hor barnare belar pixkat batzera. Jak. Eta hortik, eta hortik. Elegante. Hemen txenduzu. Bukatua, Bai, ikusten duzu zer nolako platera prestatu dugun gure Axunek. bueno. Aizu, niri azkenko txanda do beno faltatzeo probatzia. Bai, zirrikitan nagola zure salsa hori probatzeko. Posten naiz, aukera ederra duzu. Orain, joanen gara maira eta dasatuko duzu. Ederki, goazen bada Maira eta erraen dizuet zer nolako zapore daukan. A ber. Seguro, primerakoa. Nik espero itxuran pareko izantia. Seguro bai. Bueno. Goazen bada, bai? Beno, Axun, orain momentorik hoberana daukagu dastatzea, ezta? Hala da. Zuk erran zein den dastatzeko modua, nola pixko Bueno, a ber, honetikan, hasiko nintzakeni beti ere, puxkak eramen, eta horburu pixko bat, eta foie pixko Dentik bat, pixko bat, eta nasiz. txak salsan toke egin, eta aintzeinera. Ederki, ikusi dut ardo beresi bat, naparra baitere, ez da? Bai, hau ardo xuri napar bataz, chardonnay 100%, eta hemen Nafarroan Añor berrian egiten den Bai.
Horixen, ardogile ez handi batzuk dire, eta produktua unitz zaintzen dute eta gustatzen zait. Xuri jau gustatzen zait hauniz, eta nik uste dut uneri agitzen gidoak. Etxelarko herriko estatuan aurki ditzazkegu bertako Nafarroko ardo berexiak eta ardo haunitz, ezta? Bai, Nafarrak ibiltzen ditut nahiko, eta badute hau, baditut gero Biurko Gorri kooperatibakoak ere Bargota izeneko ardoak ibiltzen ditut, eta Franko baditut horrela. Xuritan bertzia Sauvignon Blanc, orkideare da gustatzen dena. Eta ardo handiak ditugu. Gure lurran ardo handiak ditugu. Kasu honetan, osburuak edo alkatxofa jateko, ardo xuri bat. Nere gustorako hori jakigun bezala bakotxantzat bat izaten da, binon nik aholku bezala hauxe. Ederki, dastatuko dugu pixkot, birrikitan hago? Guazen arat, hauxen sobran dugu jateko. Orain jateko. Hartu, bizi arrasi, Ze suertia. Bueno, tira. Hola xen, konxaltxori ere probatu, venga. Orain, ikarrizko inbidi maiten diet, kamarak ere. Ze nahizu, lan bakotxak bere kontuak ditu. Ze hona, Axun? Gustatzen? Ikarri. Horburua, egiezki desberdina geratzen da. Edo egosi, edo horrela konfinatuta, arras aldatzen zaio, saporea, ditzen da goxogua. Nik uste dut, guk deitzen diogun mikatz puntu hori, barazkiena berdamin puntu hori galtzen du, goxogua geltzen da, eta zapore gehiago bezala rautzen diot nik. Ez dakit, nire irudipena diren, minon, egia erran, plateronekin sorpresa erauten du jendiak, ez ustekoa. Torri izan zaizkit, Iruñaldean eta hemen baino ohitura gehiago da barazki horiateko. Eta nahiko harrituak gelditzen dira. Sekula ez dutela horrela probatu, ez da? Hori da, sekula ez arrautua. Ez aurkezpen moduan, ez dare prestakuntza hori, ez? Eta galdetu zeretan egosi dituzu, eta ez oik oliotan. Eta harrituak gelditzen dira egia da. Zenen eta normalian edo gaude ohituratuak urdai azpikoekin jateko, betikoa, ez da? Osburuak urdai azpikoekin, eta bai daudela egosiak uran, baina horrela oliotan ez. Ni oliotan eta foarekin, nik uste dut sekulako elkartze ona dela foa eta orburua. Eta gero ere bertze gauza bat, salsa honek badauka horrelako goxo, zamin, mikatz, edo ez dakit zein den? Edo bixi, azken finean, gozo eta ospinen arteko salsa bada, eta gozu hori hor fonduan, baina ospinak gustu altxatzen dio. Arras goxua benetan, Eta kombinaketa moduan, ona da. Salsekin eta gertatzen da egiten dituzu, probatzen duzu salsa bera, eta egiten zu, binon, salsa horrek behar du zerbait lagundu. Orduan, probatu behar dire, nire ustez... Elkarturik edo zer nola geratzen diren. Zuk azkenian egingo duzun plater horren osotasunean probatu behar dire, jakiteko ja salsa hori egokia den, ez, edo zerbait behar duen handik edo hemendik edo zer. Hori da, foa daukagu, zuek zuen jatetxean, atea zerbitzatzen duzuen, normalean, udazken aldean? Bira hemen, oain udaberria ipatu dizut, bada produktua uniz, baratza eta horrela, gero bertze sasoi berexia eta hemen ederra dena da udazkena. Udazkena hemen lotutzen da eizi sasoiarekin, eizaianarekin, orduan usua prestatzeko ohitura dugu betitik, ni usati taldeko baserri batekoa naiz. Etxelarran usuak ez balimo dire, ez? Hori da, ez? Eta betitikan ikasi dut eta ikusi izan dut ama usua egiten, eta nik bere modu xarrian egiten dut. Ez dut gehiagoko berrikuntzik sartu, eta gustoko du, nire bezeroek gustoko duten platera da. Usua uniz saltzen da, hauniz. Usotetik aparte? Basurdia ere ibiltzen dugu, basurdia bere xaltxan eta xamur-xamurra, ona geltzen da. Gero, atea ibiltzen dut baita ere hor, lehen aipatu dugun narira.
atea magreta ibiltzen dut. Bai. Magreta ibiltzen dut, janari berixia da, azkarra da, indartsua da. Bai. Eta hauniztan mai batean etortzen dire eizi jale sutsuak, bino baitare ukiture egiten ez dutenak. Bueno, horiek, edo magret bat, edo bertako behien eta azpizun eder bat, hortzen, salsa hau, tofe salsa hau, ona gelditzen da baitare azpizun baten baizterrean, onjo batzukin. Lagungarri moduan ikarri ungi jokerila baita ez da? Eta azpizun horreri, foa ere paratzen aldiogu eta salsa hori, eta ederra geltzen da. Eta gero atea ibiltzen dut horru dazken plateretan ensalada eder bat egiteko ere. Hor, ensalada eder bat eta jartzen diozu foa, ate konfita maxelka. Gero ate urdaiazpiko idorran xerrenda batzuk sagar pixka bat plantxeatua. Eta hori ere ederra gelditzen da. Bueno, badire joko honitzen maiten dela ez da? Bai. Edo foa gordinarekin tarrina bat egin. Eta ura ere lehen platera bezala hogixi gorron batekin eta saltsa horretik pixka batekin. Ikarrizko harrera hona daukala horretako. Eiten aldire, eta gero egia postre goxo batera eramaten badituzu, itxian indako kanutillo batzu, krema pastelera epel batekin, gazna tarta hon bat labian egina, edo txokolatezko brownie potente batekin, gozua dozin modutan. Eta hau pina gelditu denak eta ez duena tokirik, beti sorbete fresko baten aukera hor dago. Hor dagoela ez da? Bai, egiten atzu, limoi sorbete bat, mango sorbete bat, edo bertako, hombre, gaztanbera ere. Ez, olako, hontan, haien dia nahi duena, gaztanbera batekin akautuko dut, hemen etxalarko estiakin laguntzen dugu, bertako eltsaurrekin. Ze ongi? Edo, bai, hortik ibiltzen gera eta jendia gustora joaten da. Otordo majo bat egiteko aukera ona dagoela, ez da? Etxalarko herriko estatuan? Etor daitezela, hain modua noiz duten, nahi adina etortzeko. Bino, bai, etor daitezela, hemen egongo garela pres, gure gogo guziekin, dakigun hobena egiten. Ze majo. Bazkarik eta farik, orain afarik ezin izan juzeman, COVID-iko historioekin nola ibili izate, ze? Bueno, a ber, ibili gera alden bezala, bai? Eta ni hau joan den martxoan dena etxizigutenean, dena bezala nik uste geltu ginela xok batean. Bai. Apilian, ja hasi nintzen eramateko janari egiten. Ez hain bertze platerekoa edo kastula, baizik, ni badut karta zabal bat, bokadilloak, etxean egindako pizzak, masak eta denak guen egiten dugu. Hemen baduzu ostatua? Bai. Ostatua, pintxoak eta barra maitu hainbat gauz, ez da? Nik ostatua eta jatetxea dut. Orduan gelditu ginen, inorat mugitzen letzela inor, eta hasi nintzen nik ohitura handia dutena ortzilarratxa, launtarratxa, eta igande iluna barretan, hola, bokadillo, razio, hamburguesa eder bat, bertakoa, ogi jakin, ez borioakin. Hoiet denak, hasi nintzen, zabaldu nuen sare sozialetan mezua. Zuzeuna egiten zinen horretan? Bai, eta egin nuen, tira, nahi baduzue, nik etxera emango dizuet. Eta hasi ginen larun batean, erotu ginen egia. Jendiak harrera izugarri hona eman zidan, eskertu zidan, zerbait ezberdina izatea. Bai. Eta geroztik segitu duten kontu bat da. Eta nahiz eta jendia etortzen alden, oain gehien bat etorri, trago batzuk hartu eta eskaria egin eta egiten delik bertatik eramaten dute, eta horrela segituko dugu. Bino, bai, ni eskertuan, izugarri eskertuan ere bezeruei. Bezeruen babesa sentitu dut, denbora honetan, babesa ondila. Eta, bueno, espero dezagun, lehen baino lehen hemendikan poli-poliki ja, pausoak ematen joatia. Argi pixkot ikusi alizatea, ez da? Bai, niretzat Gipuzko aldera irekitzea nahi eta nahizkoa da. Guk bezeroan erdia, baina gehiago Gipuzko aldetik etortzen dire, ez da? Bai, Iruña aldetik ere bai, bino nire etorria handikan gehiago dut. Eta gero eskualdekoa izan dut beti. Horrek, jangela pixko bedere xirrikitu bat irekitzen ahal izan dugun bakotxean, erantzun dit izugarri ongi. Izugarri ongi, orduan, bueno, egituko dugu honetan aldugun guzia. Alden duzen aitzoki. Aixun, eskerrik asko haunitz, zure harrera bikainatik, zure plater
erogarrigatik, ikarri goxua zen, zoire gonbidatzen dizuet etortzera eta horrelako platerak dastatzera. Ikusi duzu zer nolako jatetxeak eta zer nolako platerak prestatzen ditugun Nafarroko janariak saio honetan. Eskerrik asko Aunitz, horre goteatik, berriz ere hemen egonen gara, hurrengo saio batean, animo, ongi izan, zuri munduko zorterik hoberena opa dizut. Eskerrik asko, eskerrik asko. Zure animo, dena ongi joan dadila, bai? Joango da. Bai. Eta zuei hurrengo arte, ongi izan, aio, gastatuko dugu ardo pixko bat edo nola? Gure gatik. Hori da, gure gatik emarko dugu. Aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.